Bosna ontzurre, guztira 10 ontzurre daudela jokoan esan dizuet, eta ez da ez gezurra. Hortxe ditu garaztik ederki asko gordeta. Fernando Amezketararen izenean, zer baino lehen, eskerrak eman nahi dizkiet gaur ona etorri diren bi bertsolariei. Andoni Egañari eta Xabier Euskitzeri. Xabier Euskitzeri eta Andoni Egañari. Benetan, eskerrak eman nahi dizkiet. Esan didatenez, eurentzat, Aitapontekoa ere izan da Fernando bertsolaria, eurek bertsotan izan direnean ere, euren Aitapontekotzat izan dute Amezketako lehen bertsolaria, eta haren omenez ere gaurkoan hementxe egon eta izan nahi izan dute gaur zuentzako prestatu dugun bertso saio honetan. Besterik ez, bigarren zatian murgiltzeko unea dela esan dizuegu, eta pres badaude bi bertsolariak, aurrera, ekin dezaiogun bigarren zatiari. Hor gauzak estu omen dijuaz, egurra eman beharko, orain burura datorren ikan, ezin da utzi biharko. Berriro ziriz betian ator, zabala gaztiantzako, gailen banau ez da izango, barkatu diotelako. Berriro ere az gaitezela, esan digun nagusiak, txabalategik eskaini dizkit, begiratu itxusiak. Lehenen saioan ez ditut esan nahi nitun guztiak, bigarrengoan entzungo ditu, lehen esan gabe utziak. Alkatiak inizan dituzu, nahiko komeri estuak, zure ibilera zelebrezkoak, badakizki Gipuzkoak. Makinatxo bat harritua du, egin dezun apustuak, onzurre hoiek ezote dira, bakarren bati ostuak. Zure kutixiote genuen, ni lapur gisa jartzea, egi erdia izan liteke, latzena da ausartzea. Espada libre mundu honetan, zintzo eskatzea, igual zilegi izan liteke, dagon tokitik hartzea. Beraz egilea hartu egiten du, naiz eta inork ez eman, elizan ez da asko izaten, egunero ardangelan. Familiaren ondrari eusten, badauka galtzak betelan, Don Josea Paiza elizan bezin, ezaguna da kartzela. Aitatu ditu nik juezarekin,
izan nituen problemak, gizara jone jaso zituen, kartzelarako ordenak, baina kanpuan behar lukete, barruan dauden gehienak, eta kanpuan asko ditugu, han beharko luketenak. Arrazoi honik aitortu gabe, enaiz hasiko ezertan, baina nizure ibilera horiek kezkatzen naute benetan. Hernan inogei bat giza seme, izan dira lapurretan, ta aurpegira galdetzen dizut, zu ezote zinean bertan. Argita garbi esango dizut, naiz nahikoa tuna antia, bizi modua ateratzeko persona sufizientia. Zilegi degu ta libre degu, maiz galderak egitia, maila berean degu zilegi, ni neuk ez erantzutia. Zuk ez erantzun baina norbaitek, ba omen zaitu ikusia, zu omen zera bide lapurta, gaizkileen nagusia. Daukan horri nundik arrapauko, hau da gauza itxusia, apellidua zabala dauka, baina atzaparra luzia. Ta atzaparra daukadalako, lehen eta bakua erre, txabalategi egan, zabalan kontra, probaik ez dezu ezerre. Apustu hau dijua primeran, enaiz jarriko aserre, lapurtu beharrik ez dut gehiago, baditut 10 onzaurre. Jada epaia emana dezu, zabiltza poliki aizu, aldamenetik ari zaizuna, ere bada nahiko maixu. Abildadia nik ere badet, beraz ibili lasaizu, ari zerala, zeintzera naztu altzaizu. Lapurrak txarrak erala baina, salatariak bapuak, ez ditugula pentsatzen dut nik, lehengo gora berakuak, hernanikua, inatzukua, anlatxe bailarakuak, gaurre hartuta joan behar du, epeletik gorakuak.
kontrarioa etzazu jetxi, amerretikan utxera, edo bestela zeure burua, joan liteke galtzera. Pekatu handirik ez daukat baina, astero konpesatzera, zugorren beste badituzuta, azkena noiz joan zera. Fernandok esan erantzunak ta, pasanitun esaminak, gure apaizak alperrik zitun, sekulako aleginak. Paretak baino kandela gehiago, ipintzen ditu arginak, tanik elizan ezautu ditut, pekataririk haundinak. Zuzenetikan ezer ez dauka, ez kristauta ez langile, txapelarekin etorri zaigu, ez balunikaina hile. Hau da herritarren lotsagarrita, familiaren galtzaile, aizu zabala amezketarra, zua zarantzazura praile. Amezketatik nola arraio, joango naiz bani ara, ardangelara naio dez joan hemen iskinean bertara. Arantzazura joan behar bada, arare joango gara, baina aldala gau ilunean, tarare lapurretara. Hori da bizilua dezuna horretan. Ni ere aurkitzen naiz bizi beharretan. Arantzazura joan eta lapurretan, nago hori egiteko itxaropenetan. Errezatu besterik egiten aldezu. Hortan igual niaina izango zerazu. Zertan hainbat plegari eta hainbat errezu. Inpernuko txiki tontankera daukazu. Borondatez etzerazu horren zabala. Nabil moldatuz beti nola edo ala. Ta dena poltsikora harrapatu ala. Hori gure jainkoak barkatu dezala. Zerbaiterako dago ura hor balego. Mugituko dituzu iparreta ego. Ark ez du ez izango aleta tintero. Honek bizi egin nahi du gerokoak gero. Apaizau pekatuak baditu ugari. Baina barkatzen zaio aitortzen dunari.
Jarri ezaizkiozu 10 Ave Mari, zabalak esateko gehiegi da hori. Ez aldet barkamenik 3-4 esan da. Enaiz ikaratuko kristonak emanda, Inoiz ez dut pasatu bikredoren langa, zabala iritsi da behatzikuan txanda. Amezketan badegu, bersolai arraza, bersolarien hitza eta arnasa. Bersoai hartzen diot, tajuak konpasa, eta nahi dedanean, azeziri jasa. Gizon honen traza, bastante eskasa, bilabona plaza, neuk gainetik pasa, zabala estu hartzen estek erraza. Zabala estu hartzen estek erraza. Urrutiko intxaurrak askotan 14, gerturatuta gero 3 edo 4. Zabalari askotan gertatu zaio hau, lehen okerra bagendun berdin xamar dirau. Hor Fernando Bribrau, ez lege ez arau, txorrotxa sakristau, 4.000 kristau, eskerrak apaizak ni salbatuko nau, eskerrak apaizak ni salbatuko nau. Apaizak salbatzea, aularen usaio, barkamen eske egin hainbeste saio. Hernanin egin gozun, 11 ensaio, baina ez da etorri, ni baino lasaio. Esan nahi du aio, ez dabil hain jaio, izua karraio, Hernanin arraio, ni austekorik eztek oraindik jaio, gerora igual bat bai zerreingo zaio. Aize gehitxo buruan, gizon bihurriak, honen berri badaki Euskal Herriak. Gaur hartu dituzue, gubilion neurriak, gubiliak parez pare, erronkan jarriak. Naiz bersolariak, onak izan bilak, non daude gordiak, hor dauzkarrubiak, hementxe sartu itzazu ontzako urriak, hementxe sartu itzazu ontzako urriak. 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 Hementxe sartu itzazu ontzako urriak.